Tanduli manduli kikiriki, eman gaztainak guri. Artistak prest zaudete kalabaza kuia politau paperarekin eta kartulina batekin egiteko, nirekin geratu, azalduko dizuedalako. Kaixo artistak, begiratu zer egingo dugun gaur. Kuia bat paperarekin, horretarako zer behar dugu. Paper laranja, folio tamaina duna, gero tolestuko duguna, zatitxo hauek ateratzeko. Paper berdea, baina pinotxorena eta asko suabeagoa dena, kuiak bere goiko partean dituen hostoak jartzeko. Eta hauek ere bai, ezta? Zutoinak, aritxoak, esan nahi duzuen bezala. Eta azkenik, kartulina beltza, eskegitzekoa, naiz begiak, sudurra eta hoa jartzeko. Hau guzti hau nola egingo dugu? Kola, artaziak eta behar bada ere zeloarekin. Zein da lehenengo pausua? Hartzea paper laranja eta era horizontalean tolestu, tolestu eta tolestu. Horrela, zati pilo bat aterako ditugu eta moztuko ditugu. Poliki poliki zatiak ateratzeko. Begiratu zenbat zati dituden ni, hemen ezta, zati pilo bat. Orduan elkartuko ditugu, baina kontuz. Bakoitza gero erditik moztu behar dugulako. Edo hartazieki, edo horrela. Zenbat behar ditugu? Nik esango nuke 8, baina agian 10 behar badituzue, 10 badazpada. 8 zati. Eta hori bakarrik, 10 izango dutut badazpada, 10. Hori bakarrik? Ez, kontuz. 2 zirkulu ere beharko ditugu, beheko partean ondo lotzeko eta goiko partean ere bai. Horrela, behitu. Beheko partea eta goiko partea. Orduan, zuek marraskitxoa arkatzarekin egin dezakezue. Bai, borobil txikitsu bat. Eta bat, kartulina beltzarekin zatitxo bat aterako duzue eskegitzeko. Bakarrik zatitxo hau? Ez. Kuiaren irribarrea eta kuiaren begiak eta sudurra. Triangelu batekin. Nik ez ditudanez eginda, oraintxe bertan erakutsiko dizkizuet. Nola egiten dut? Arkatza. Hartzen du triangelu txiki bat eta 2 triangelu handi begiak egiteko. Gero irrifarre bat nahi duzuen moduan, nik adibidez horrela. Eta horrela. Eta zer falta zait? Izango da, begiratu, kenduko dut, zuei erakusteko, horrelakoa. Ikusten? Orduan, zati bat puntarekin eta beste bat, beste punta batekin. Eta behin aterata, ikusten duzue punta, moztuko ditugu. Horrela dandana, prest izateko. Begiak, sudurra, ahoa, 10 zati laranja, eta falta zaizki, 2 zirkulu, 2 borobil, ezta? Hemen daukadana, kolaren tapoia hartzen dugu erreferente, eta egiten dugu pizka bat, handiago. Bestela topatu beste zehozer borobilagoa dena. Ez da zertan borobil perfektua izan behar, Ados, gero mozteko. Eta zertarako balio dute 2 borobil hauek. Prozesu honetan ikusiko dugu. Jarri behar dugulako horrela. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 eta 8. Agian 10 ere bai, baina kolarekin egingo du. Beraz, hartu dezagun kola eta poliki-poliki itxatxiko ditugu. 1, 2, ikusten, elkarrekin, 3 eta 4 ere elkarrekin. 3, 4, 5, diagonalean, 6, diagonalean, 6 ditugu ja. Guazen 8garrena, 7 eta 8. Zeran ikusten duzu? 8 ez da nahiko. Non ikusten dugu tartean diena? Hemen, 11. Giratu mugitu ondo separatuta egoteko. 11. Hemen ikusten du tartean dia.
12. Baten bat gehiago, 14 jarriko ditugu, 12, 13 eta 14. Ikusten, tarteren bat geratuko da beti, orduan zuek egiaztatu. Badazpada, nahi badugu ondo irautea, zelo pizka bat jar dezakegu. Justo, barruan delako. Eta bagoaz gora. Beste, zirkulu bat goiko partean beharko dugu, baina eskegitzekoa sartuko diogunez, tolestuko dugu eta egingo diogu zulotxo bat. Zulotxoa zertarako balio du? Gero, gure kuia eskegitzeko. Nola eskegiko dugu? Agian, zeloarekin itxatzean dugu. Ados? Beraz, berriro, poliki-poliki, trukoa. Kolarekin, puntaz punta jarriko dugu. Bat eta bi. Ikusten bat eta bi, orain, elkarrekin. 3, separatuta pizka bat, baina ez hemen eman buelta eta horrela. 4, hemen dik pizka bat. Berriro, hemen ez, eman buelta. 5, beste bat hemen dik. Buelta eman eta 6, 7, eta kola fresko dagoenez, ikusten badugu baten bat kanpoan gelditzen dela, gero berriro jarri aldugu. Batzuk agien esango zuen dandana batera jarri aldela, bai, baina horrela ere egiaztatu aldugu. Poliki-poliki, eta zuek egiaztatuko duzue ea soberan gelditzen diren. Ikusten, gero ia poliki-poliki sartu beharko ditugu. Eta agian mugituko dira, eta berriro pazientziarekin jarriko ditugu. Beste bat hemen, beste bat hemen, poliki-poliki izten ari gara. Eta hau mugituta agertzen bada, ateratzen diogu tarte bat eta sartzen dugu ondoan zegoena. 2 eta 2 sartzen ditugu. Pazientziare. Ikusten hemen batzuk falta da. Zelan ikusten duzue? Gutxi gora bera? Orain zuek ere mugitu pizka bat eta separatuta ikusten da. Beraz, hemen esan dudan prozesua egitea zulotxoa hau sartzeko ikusten baduzue oso zaila dela, besterik gabe jartzen duzue zelo zati bat, ez komplikatzeko, eta horrela geratzen da. Zergatik? Ze falta zaigu? Gero, berdeak bere gainean jartzea, eta zer gehiago, non dago gure aurpegia? Hemen dago. Jarriko dugu aurpegia? Topatu zuek tarte bat gustatzen zaizuena, eta berriro esango dut. Ikusten baduzue, hau, hobeto jar daitekeela, kentzen duzue, berriro jartzen diozue kola, eta jartzen duzue, ez dago arazorik, ez dago presarik. Ikusten, hemen ikusten dira hauek oso alkartuta, eta hauek separatuago. Mugitzen dituzue pizka bat, eta eramaten duzue araño. Kentzen duzue pizka bat, eta mugitzen duzue araño, osatu arte. Zeran ikusten duzue. Bai? Eta orain aurpegia jarriko dugu. Topatu leku bat, non gutxi gora bera ikusten den, arkatzaren atala ez ikustea, bestea baino, orduan jarrikola, hor kokatu, non dago sudurra eta non dago begia, hemen bi begi eta sudurra hemen izkutatuta. Arkatzaren atala, hemen arkatza ez da ikusten, triangelu bat, aldrebes, arkatza ikusi du, triangelu bat, beste triangelu bat, non dago arkatza, hemen, aldrebes, ikusten duzue, eta azkenengo triangelua, aurpegia. Ikusten, ze falta zaigu bukatzeko, hartzea landarearena, jartzea nahi duguna. Horretarako daukazuela zatitxo hau. Eta bada hemen ostoak jartzea. Nik ditudan ostoak agian gehiegi da, baina zer lan osatuta daude. Ikusten, zati bat, horrela, ditu bat egingo dut. Tolestuko dut, eta arkatzarekin, edo beno ez da behar arkatza. Egiten dut, jartzen duzue, zatia horrela hemen. Eta horrela gainera, estaltzen da, begiratu. Osto bat hemen, beste bat hemengoa, jartzen dugu. Ikusten, beste berde batekin, eta ja nahi baduzue aritzoa jartzea, ateratzen duzue zatitxo bat, pinotxorena, egiten diozue horrela zatitxo bat, jartzen diozue kola, eta jartzen da. Zelan ikusten duzue? Beno, espero dut, zuen gustokoa izatea, beste bat arte.